aurrekontuetan inbertsioen sailerako, hau da, 2016erako lanak eta azpiegituretako 900.000 euroko aurrekontua daukagu. 3.900 biztanleko populaziorako maila egokiko zerbitzuak eskaintzen ditugula uste dugu. Halere, uste dugu beti hobetu eta zabaltzen joan behar garela arlo honetan. Aipatu duten bezala daukagun populazioa kontutan hartuz eta eskaintzen ditugun zerbitzuak maila onakoak izanik ere egunez egun hobetzen saiatzen gara. Enpleguan, gizarte politika, diru laguntzak, etxe bizitza eta beharretan dauden bizilagun eta familien alde lan egitea dira gure erronka nagusiak. Pasatzen ari garen krisia ahalik eta duintasunez eramaten laguntza dira ere udalaren helburuak. Orkoien bezalako ezaugarriak dituen herria gobernatzea ez da lan erraxa eta esfortzu handia suposatzen du kontutan hartuz, 24 orduz udal arduraduna garela. Kritiken menpe egoten gara beraz asko gustatu behar zaizu hau, bertzetik oso gratifikantea da eta oso polita zure herriaren alde lan egitea. Nafarroko administrazioarekin hartu emanak beti zuzenak izan dira. Aspaldidanik eskatzen ari gara herri ogasun banaketaren berrantolaketa eta justea. Zentzu honetan uste dugu, gure bezalako herriak behar baino kantitate gutxiago jasotzen ari direla. Ulertzen dugu arauak aspaldikoak direla. Eta azken 15-20 urtetan asko hazi diren herriak ez dutela beharraina jasotzen. Eta honek aurrekontu desorekak sortzen ditu. Orkoien oso ongi kokatua dago, komunikazio ona dauka eta Iruñatik gertu dago. 44 urte hemen bizi naizela eta zer nahi duzu erratea? Ez bada hoberena bizitzeko Nafarroko herri hoberenetarikoa dela seguru. Lagunari edo bizitariari bereziki gonbidatuko nioke herriko bestetara. Orkoienek 3 jai ditu. Maiatzan Kupuetako auzokoak, irailan San Migueleko jaiak eta ekainakoak dira besta handienak. Ekainako azken aurreko asteazkenean ospatzen direnak eta egierran bestak Orkoien herria bera eta bere bizilagunen islada dira. Orkoien herriaren alde eta gauzako hobetzen saiatu zen alkatea bezala gogoratu izatea nahi nukeen. Denon alde lanean ibili den alkatea, langilea, hurbila eta zuzena. Esker mila unitz eta agur. Nere herriko alkate izatea ardura handia suposatzen dit, baina denbora berean oso harro sentitzen naiz. Gure etxea izango balitz eta ardurarekin kudeatzen dugu Orkoien udala. Bizilagunek hartzen ditugun erabakiak aztertzen dituzte etengabe, baina gu saiatzen gara gehiengoari zuzendutako erabakiak hartzen. Urte asko daramat udalean lanean eta 5 urte alkate gisa eta gierran behar badut, krisi ekonomikoak eragin handia izan du aurreikusitako programazio eta proiektuak aurrera eramateko orduan. Esku artean daukagun 4 urte hauetako legealdian jarraipen programazioan oinarritzen gara eta zerbitzuak mantentzearen ildoari eusten diogu. Erran behar Orkoien udalak oso maila ona daukala. Gastuen optimizazioa eta ustea alde batetik eta zenbait azpiegitura hobetzea dira gure legealdiaren oinarri errate baterako zentro zibikoa, udal igerilekuko teilatu aldaketa, etxauriko errepidearen berurbanizazioa. 3 milioi inguruko aurrekontua dauka Orkoien udalak. Diru sarrerak ere kantitate berekoak izan ohi dira. Diru sarreren mozketak eragindu gastuei eutsi beharra. Aurrekontuetan gastu handiena langileen sailarako bideratzen dira jarraian ikastetxeak, 0-3 urteko aurrendako ostadar zentroa, hornikuntza eta mantenimentu lanak garraio publikoa, eskol musikari egin beharreko aportazio eta bar. Bai, kaixo egunon, Maria Olaetxea naiz, Orkoien udaletxeko administraria.
Hemen ba herritarrentzako arreta bulegoan gaude eta hemen ba datorrenari ni harrera ematen diot. Ba hemen nire betebeharrak ba edozein eskaera, iradokizun, erreklamazio, kexa hemen jasotzen dut. Hortik informatikoki sartu eta dagokion sailara bialtzen dut. Oso entretenigarria da. Lan ezberdina eta bueno, polita, oso polita. Bueno, gero eta jende gehiago heldu da euskaraz hitz egiten. Bino zuzenean joera handie dago Iruñ herrian bintzet erderara jotzea. Orduan nik animatzen ditut ba euskaraz egitea. Hemen gaina dauket beti nirekin euskaraz nahi baduzu jarrita eta bueno, ba pozten naiz euskaraz etortzen direnean, ba pozten naiz eta hurrengoan behin hasita hurrengoan ja euskaraz azaltze o, etortzen dire ja zuzenean. Baina bueno, kosta egiten da pixka bat. Agian baitare administrari hizkerekin ez direla ausartzen edo, baina bueno, iruditzen zait hori ez dela izan behar inongo arazorik. Bai, ba, herria bizitzeko nik uste oso erosoa dela. Erosoa, atsegina baitare. Erosoa zen hemen Iruñetik oso hurbil dago zerbitzu guztiak dauzke, haurtzaindegia, eskola, zentro zibikoa ere badugu, gauza asko daude. Orduan ez da oso herri txikia, ez oso handia ez dare. Ez? Da orduan niko erosoa iruditzen zait bai bizitzeko. Bueno, ba, lagun bat onera etorri ezkero, konbidatu ezkero, nik lehenbiziko gauza alde zarrera eramango nuke. Zen alde zarra oso polita da, lehenauko etxe, harrizko etxeak eta elize, bueno, inguruko kaleoik oso politiak dira. Gero, oinez, etorriko ginateke onontza. Onontza esan nahi dut, ba, Saramago pasealekura edo. Ez? Eta txaletetik barne, Saramago paseo lekura eta hor garagardo bat hartu. Hor badaude tabernak eta hortxe, hori egin nuke. Kaixo, egunon. Belen naiz Orkoiengo aurreskolako zuzendaria eta bueno, aurreskola aurkezteko dizuet. Aurreskola 2002ko irailean hasi zen, dagoeneko ja 13 ikasturte daramatzagu funtzionamenduan eta bueno, ordura arte herrian bazegoen parrokiak bideratuta haurtzaindegi zerbitzu bat. Gero 2001ean APIMA kantolatuta San Miguel eskolan bi urteko gela bat zabaldu zuten eta ja dagoeneko urrengo ikasturtean martxan hasi ginen hemen Ostadar aurreskolan. Nafar gobernuak eta udaletxeak prestatu zuten. Kudeaketari dagokionez, udaletxeak lehiaketa bat egin zuen eta Abanbida da eskolak kudeatzen duen enpresa. Zenbat aurrekin hasi zen? Ba, uste dut 60 aurre ingururekin edo hasi ginela martxan. Bai lehenengo urtetik bigarren urteko urtera eskolako planteamendua aldatu egin genuela, gelako planteamenduak, orduan bigarren ikasturtean 62 platzetara gehitu genuen. Zenbat aur etortzen ari dira gaur egun eskolara? Ba, dagoeneko orain 64 ume etortzen ari dira. Naiz eta eskolak 62-ko gaitasuna izan, ume gutxiago etortzen ari dira. Eskolak eskaintzen duen ordutegia 7:00tan zabaltzen dugu, 4:00 arte. Eta bueno, hor ditugu sarrera eta irteera tarte batzuk. Sartzeko 7:00tik 9:00 bitartean badago aukera eta ateratzeko eguerdian tarte badago, ordu batetan eta bigarren irteera 3:45 gutxitatik 4:00 bitartean ematen da. Jantokia eskaintzen dugu hemen aurreskolan eta bueno, badira ume batzuk baskaltzen galditzen direnak, beste batzuk ez. Bueno, aukeraren arabera. Aurreskola publikoa da. Eraikina eta udaletxearena da.
Eta, bueno, Nafar gobernuak bideratuta, ez da nahi dute, bueno, pues, bai tarifak eta guzti horiek, Nafar gobernuak jartzen du, funtzionamenduta. Eta kudeaketa pribatua da, Abanbidak eramaten du kudeaketa. Eta, bueno, 2002an hasi ginen, dagoeneko ja hiru lehiaketa, o bi lehiaketa uste du pasadirela, eta, bueno, berriztu izan dugu. Beraz, bueno, hasieratik jarraitzen dugu hemen. Ze ziketa mota jarraitzen dugun? Ba, bueno, hemen aurreskolan baditugu hola hiru helburu nagusi, aurraren garapen osoa lagundu eta erraztea, beraien interesgun eta beharretara egokitutako metodo egoki eta irekiak garatzea, eta bueno, guzti hau giro atsegin eta jolasgarri batean. Eta bueno, astu gabe, pues, guzti hau umeari diogun errespetutik abiatuta. Errespetua bai, beraien erritmora garatzeko errespetua, umeek erabakiak hartzeko duten errespetua, eta bueno, gauzak egiteko behar duten denbora eskaintzen. Helduok daramagun erritmoa ez dauka zer ikusirik umeek duten erritmoarekin eta bueno. Eta bueno, ba guztia gure aldetik, ba bueno, afektibitatez eta empatiaz. Eta bueno, astu gabe gurasoen o familien laguntzarekin eta elkarlanean. Ze hizkuntzak daude hemen eskolan? Ba euskera eta gaztelera. Txikien gela elebiduna da, bai? Eta gero txikingelatik beste gelara pasatzen direnean aukera dute euskera aukeratzeko edo gaztelera. Krisiak eragina izan duen aurreskolan umeen kopuruan nik baietz izango nuke. Dagoeneko eskolak 72ko bueno, gaitasuna dauka, 72 plaza eta gaur egun 74 ume daude aurreskolan. Gertatu izan zaigu, bueno, pues baten bat baja matea langabezian galdetu delako, beste batzuko, bueno, pues jantokitik ateratzea, eta bai, urte, orain dela urte batzutako errealitatea ez dauka zer ikusirik. Eskola etzeukan bakanterik, inkluso, pues hori, itxaron zerrenda zegoen, eta gaur egun, ez dakagu inolako itxaron zerrenda, eta bakantea dauzkagu. Eta bai, esango nuke baietz, krisia dela ta. Azkenean, bueno, familiak aurreskolara etortzeagatik kuota bat ordaindu behar du errentaren arabera eta bueno, eta koste bada. Zein beharrak ditugu hemen eskolan? Ba, nik uste dut garrantzitsuena ratioak jaistea litzateke. Oso ratio altuak dira. Ume asko dituzte hezitzaileak gelan eta askotan ba, bueno, nahi dugun guztia egitea zaila suertatzen da ume kopuruarekin. Esandako ratioen jetxiera hau Nafar gobernuari legokio, ze bueno, Nafar gobernua bera da ratioak esartzen dituenak. Gure erronka eskolan ba, bueno, dugun hobetzeko filosofian lanean jarraitzea. Hobetu bai umei eskaintzen dizkiegun proposamenetan, eskaintzen diegun harremanetan eta bueno, familiekin egiten dugun lanean. Hori izango litzateke gure erronka. Bueno, nola lortu umearen zoriontasuna? Gure bueno, planteamendua edo eskolatik eskolak saiatuko da umeari eskaintzen espazio egokiak, erakargarriak, aldi berean eskolak eskainiko dio bere adin berako umeen arteko harremanak eta bueno, pues hor tirabirak eta bueno, eta guk ematen diegun, eskaintzen diegun kalitatezko harremana hori da eskola eskaintzen diena zoriontasuna lortzeko edo baina bueno, kontutan izan behar da eskola umearen bizitzan parte bat dela, ez dala osoa, gero, bueno, pues, familia dago, lagunak eta bar. Hori bai, bueno, aldugun oberen saiatzen gara egiten, baina beti ditugun errekortxoak kontutan izanik. Lagun bat etorrezkero ze erakutsiko nioke herrian, Urkoienen. Bueno, agian laguna ni izango nintzen, ze, bueno, ni ez naiz bertakoa, baina, bueno, esango nion hori Urkoien hiru zonaldetan banatuta
ikusten dudala, alde batetik herri zaharra, Orkoien zaharra, bestaldetik badago, bueno, auzoa deitzen diotena, pues, hiru lau alturotako etxe bizitzak dituenak, eta azken urte hauetan egin duten zonalde berria, ba, pisu berri askorekin, jende gaztea, umeak, eta bueno, eta gero bestaldetik, ba, nire ustetan nahiko zerbitzu daudela hemen Orkoien, badaude bi eskola daude, bata gazteleraz bestea euskera, San Miguel eta Utzalar, aurreskola, ba, gizarte zerbitzuak, kultur zerbitzuak, igerilekoa badago, bueno, hori da lagun bati izango niona, erakutsiko niona. Orkoiengo eliza ondoan gaude. Diotenez, erromanikoko eliza baten gainean egina dago eta hau da gotikoa. Hemen dago begiratzeko leku oso polita, inguru guztia ikusten da, herriskak, mendiak eta Orkoien bertako etxe bizitzak. Hemen inguruan, hemen behian, zegoen Palacio de Artieda edo. Eta hor beste aldean, hor zegoen apezaren etxea esaten dena. Eta hor, egon hemen zen Wellington generala, ingelesa, nola etorri zen Iruña hartzera, zergatik zegoen frantsesen eskuetan. Eta hemendik egin zuen bere sarraskia eta bere ideiak eman zituen Orkoineko etxe honetatik. Gero, lehenbiziko dokumentua edo agertzen direnak Orkoineri buruz dira 13. mendekoak. Non esaten den Orkoiengo emakumeak ematen zuela dirua Leire monastegirako. Gero ere badu bere garrantzia hemen nonbait inkisizioa edo izan zen eta los juicios de Dios esaten zioten. Eta salbatu zitzaken bere gainean hartzen zuena burni beroa edo, ez dakit nola izan zen garbi, baina nonbait sufritzen zen. Gero, esaten da ere, nola Carlos erregeak eman ziola Orkoieni laguntza, elizau berritzeko eta ermita San Esteban edo. Gaurko egunean ez dago ermita San Esteban, gehi hori baziren nonbait, hemen ingurutik pasatzen zen la ruta Santiagoko bidea, eta San Bartolome eliza ere ba omen zen, eta beste bate bai, nahi txoro izan nagoain garbi. Eta hori, eta gero ja, ba, mila, esan dudan bezala, pasatu zen sarraskia Napoleonen da denborakoi, eta geroztik ja, 1930 arte ez dago galako zea hundirik, bueno, gerrakoan badira hemen gerra zibilan ere badira hemen goakilak eta horrela. Eta gainera etorri mentziren, inorrez ementzen voluntaria joaten eta etorri mentziren ja derrigorrez eramanaztea hemengo gazteak. Beno, gero, ja, hemengo mugimendua esaten dana, zehari buruz, bizalie buruz, 1930-an, omen zauden 218 zentsatu gutxi gero bera. Eta 1981-an, o 83 bitartean hor, jabaziren ja 1980. Ze pasada. Eta gaurko egunean, gorein dela 2000-tik, barkatu, 1981-tik
Eskeroz, laroita maika, eskeroztik, zea egin zen, udaletxea. Lehen zen, Zendeako herri bat. Zendeako herri nagusia da Ororbia. Eta berari inguruan zauden, Arazuri, Ibero, ba, Izkue, Artatko, Izu, Asiain, Lizasoain, eta ez dakit besterik, oie bintzat. Hemen gaude arku zubi erromaniko honetan, erdi arokoa da eta 8 metro ditu. Ona etortzen ziren ba herriko emakumeak lixua egitea. Lixua egiten zen bakizu, zuarekin egiten zen, baina bueno, lixua etxean egin eta hemen garbitzen bukatzea. Ba, gero nahiko izugartu bat zuen, eta 1980ko hamarkada horretan ba, berritu zen, eta hor dago. Horrein dela urte batzuk, txirgo bera hamarra magoztu urte, bi harri kendu zizkioten zubi honi. Batek eraman zituen bere etxe politari falta zizkion harri haiek ba, honekin konpontzen. Katuniz oan joaitera ene opilaren egitera Pariserat banua zen oia mabe eskuare Zutandik urrun triste banuan Adios gaixo etxen denan Adios iberduan Hoi ama eskuale Zutandik urrun triste banuan Adios gaixo etxen denan Adios iberduan Pariseko bizitzian Lan koste zuriaz bankia gazi Bena berantzen zutada gazi Horain gaude eben behatoki honetan da Lozako baltsa Eta hemen mugatzen da Orkoiengo herria. Oso polita da, noski. Hemen etortzen dira antzarrak eta hainbat pizti. Afrikaldea dihoaztenean, udazkenean. Eta gero itzultzen dira, ba, otsaia aldera. Eta berriz egiten dute hemen atxeden aldia. Eta... Oso bonita da. Orain bertan ez dakit entzunen den, baina izugarrizko kantuak eta daude hemen inguru honetan. Eta ikusten dira ere txori batzuk eta ezain txori diren piztiak. Bueno, nahikoa da. Ogeia nahi zen. Adios gaixo etxen dena Adios, Iberua
ikurrun triste banuan. Adios gaixo etxen denan. Hemen duratzean, gizarte etxea dago, orain dela urte gutxi egina da, eta zinegotzi baten omenez egina, bera hiltzen eta arren izena hartu zuen, Angel Gutierrez. Hemen ematen da, ba, dago musika eskola, da Urkoiengo udalak eraman beharren, Zendeako udalak eramaten du. Gero hor daude, egiten dute lana, pues, euskarako arduradunak, kiroleko arduradunak eta... Ba, ni Josune Ilundain Iribarren dut izena, eta Txubisker Gaztelkartearen inguruko azalpenak emango ditut. Elkartea, Gaztelkartea sortu zen 2005 urte aldera, ja zenbait bilera eginak genituen gazten artean, eta sortu nahi genuen zerbait, ba, finkoa eta iraunkorra bezala, eta orduan bururatu zitzaigun elkarte bat sortzea. Ba, elkartea sortzeko helburuak izan ziren alde batetik gazteen artean harremanak sakontzeko eta gazteen artean biltzeko proposamenarekin, eta baita ere, ba, herritar guztientzat ba, gure aldetik, ba, aportazioak egitea eta ekitaldiak, jarduerak antolatzea herritar guztientzat, ez bakarrik gaztentzat, baizik eta herritar guztientzat. Ba, gutxi gora bera, 30 pertsona inguru gaude elkartean sartuta, baina gero, ba, jende ezberdinak parte hartzen du gurekin batera. Duan, gutxi gora bera, 30 pertsona inguru. Ba, egia esan, kostatzen zaigu asko jarduera finko bat egitea, bilera asko egin behar ditugu, eta ez da errez konformatzen programa bat, ez da jarduera bat, ba, kostatzen zaigu bai. Ba, udaletxeari diru laguntzak eskatzen diogu, eta gero, ba, guk sortzen ditugun zenbait jardueretan, adibidez, herriko jaiak prestatzen ditugunean, ba, ez dakit, irabazirik lortzen badugu, ba, hortik zerbait ateratzen dugu, baina gehienetan ez, gehienetan egin behar ditugun jarduerak aurkezten diogu udaletxeari, eta beraiek gero, ba, behin eginda eta behin hori justifikatuta, ba, diru laguntzak ematen dizkigu. Ba, elkartea funtzionatzen du gutxi gora bera, batzorde batek edo junta batek osatzen du, osatuta dago, eta beraren bitartez udaletxeari eskatzen diogu, ba, diru laguntzak, ba, prestatzen ditugun ekitaldiak eta jarduerak aurrera emateko. Eta gero, ba, gure partetik ere sortzen ditugu zenbait, ba, gauza, eta gure aldetik ere diru laguntza hori jasotzeko. Ba, ekitaldi anitzak antolatzen ditugu, kulturarekin lotuta, kirolarekin lotuta, janariarekin lotuta, bakoitzak jorratzen duen, ba, inguruko jarduerak proposatzen ditugu, taldean biltzen gara eta horrela erabakitzen dugu zein aurrera eraman eta zein ez. Ba, argi eta garbi, arrakasta gehien duen ekitaldia dira San Miguel herriko jaiak, udaren azkenengo egunetan, irailaren bukaeran prestatzen ditugunak. Udaletxeak bakarrik egun baterako diru laguntza ematen digu, San Miguel patroiaren egunerako, eta beste egun guztietako, ba, ekitaldiak eta ordutegiak eta dena guk antolatzen dugu. Orduan hor biltzen gara, ba, gazte jendea, helduak ere bai, eta guztion artean, ba, antolatzen ditugu jaiak. Hori izaten da
elkarrekin egoteko eta biltzeko eta gauza proposatzeko nik uste dut datari garrantzitsuena. Herrian jende gazte asko dago, baina elkartzeko eta kolektibo bezala funtzionatzeko ez dago nik uste dut kontzientzia askorik. Guk badaukagu herrian biltzeko elkarte bat, eta bai elkartzen garela hori bilerak egiteko eta gauza prestatzeko, baina oro har herri osoa kontuan hartuta ez dago gazte mugimendu bat trinkoa eta ondo funtzionatzen duena. Nik uste dut funtzionatzen dugula gehiago kuadrilla bakoitzak bere kabuz eta holako gauza puntualetarako bai elkartzen garela, baina oro har ez dagoela gazte mugimendu oso aktiborik eta ezakite importanterik. Orokorrean nik uste dut gazteak oso gutxi geratzen garela herrian, eta bat Iruñera joaten garela kontzertuetara, bai antzerketara, kulturarekin lotutako ekitaldietara, eta baita ere gauan ateratzera eta holako gauzak. Herrian jaiak bezalako proposamenekin bai jendea mugitzen dela, baina orokorrean nik uste dut nire gure aisialdia jorratzeko Iruñera joaten garela. Naiz eta hemen adibidez gizartetxean antolatzen dituzten gauza interesgarri asko, baina bueno, futbolak bai mugitzen dituela gazte batzuk, baina beste batzuk geratzen gara ekitaldirik gabe, ez? Interesatzen zaizkigun ekitaldirik gabe. Herriko beste elkarteekin ez gara normalean biltzen, baina bai jaiak prestatzeko badakigu beraiekin kontatzen dugula eta urtero daudela prest beraien alduten neinean parte hartzeko. Orduan noizean behin mantentzen dugu kontaktua, baina ez dira etortzen gure bileretara. Bakoitzak funtzionatzen du bere kabuz eta gero batik bat herriko jaietan elkartzen garela. Lagunak gonbidatzen ditudanean normalean badira ekitaldi finkoetara, antzerki batera edo kontzertu batera. Gero gustatzen zait ere pixka bat gure ingurunea ezagutzea eta herriko kaleak, etxe zaharrenak, pixka bat paisaian kokatzea, kontestuan kokatzea horkoien eta ikustea alde batetik herriko giro hori eta baita ere 70-ko hamarkadan sortu zen langileen auzoarekin konparatzea, ez? Alde batetik auzo hori eta beste alde batetik herriko giroa. Ezagutzea Orkoienek daukan aberastasun kultural handi hori, naiz eta gero praktikan ez den asko nabarmentzen guregan, ez? Baina hori gustatzen zait ikustea, jendeak ikustea. Niri iruditzen zait leku ona dela bizitzeko, oinarrizko zerbitzuak dituelako, Iruñarekin ondo komunikatuta dagoelako, eta oro har biztanleen artean girona dagoelako. Aitor Zandu eta naiz, Orkoiengo Kultura Elkartekoak gara, eta euskarazko zinema ematen dugu Orkoienen. 2003 urtean hasi ginen, elkarte bezala, abenduan egin genuen lehenengo emanaldia, arrakasta izugarria izan zuen, lehenengoa baitzen, etzegoen euskarazko zinemarik urtean behin bitan ematen zen, eta bueno, gizartetxea bete genuen, izugarrizko arrakasta izan genuen egun horretan. Bueno, ordutik zinema eman dugu hilean behin, ikasturtean zehar, urritik ekainera, eta bueno, beraz urte hauetan ez dakite 20 pelikula eman ditugu eta horretan ari gara. Kaixo, Julie Ball, naiz.
Eta, bueno, zer egiten dugu? Egiten dugu aura eta gazteetako filma eta noski labura metraia inglesez. Gero, bueno, askaria eta goxoak jaten dugu, baina dena ontzat. Guk aurkezten dugu zinema euskeraz, ingelesez eta erderaz, batzuetan mozorratzen gara eta beste batzuetan abesten dugu. Eta batzuetan ere apaintzen dugu estenatokia. Elkartearen helburuak lehenik eta behin euskara sustatzea zen. Euskaraz ikasten duen aurrasko badago herrian, baina herria nabarmenki erdalduna da. Orduan pixka bat ikusten genuen euskara kalera ateratzeko behar hori. Eta nola eta zinema gustuko dugun, horrela hasi ginen, ezta? Bestalde ere, egungo aurrek ez dute aukerarik izan, marrazki bizidunak euskaraz ikusteko, eta orduan ikusi genuen aukera ona zela. Hori alde batetik, bestetik ere eleanistasuna naturaltasunez lantzea beharrezko ikusi genuen, ezta? Egungo aurrak eleanitzak dira, hauek euskaraz hitz egiten dute, gazteleraz ere bai, baina ingelesa ere oso hizkuntza naturala zen, ezta? Hori dela eta bueno, hasi ginen ingelerazko laburmetraiak egiten. Bestalde ere ikusi genuen nola hemengo eskoletara herri desberdinetako aurrak etortzen diren, ikusten genuen beharra bazegola aur horiek nonbait elkartzeko, ezta? Eta hori zen aukera, ezta? Zinemaren bitartez, bueno, baskaritxo bat emanez, gozokiak emanez, hemen bildu zitezkeen filma eta gero, elkarrekin egoteko eta elkar ezagutzeko. Eta azkenik ere, zen pixka bat denen elkarlanean zerbait egiteko. Ez soilik aurrekin, baizik eta eskola desberdineko gurasoekin, eredu desberdineko guraso eta aurrak, eta baita herriko dendekin eta hauek ere lagundu digute. Hori zen pixka bat herriko lan hori egitea. Gu gara ikastola desbedinatara gurasoak eta erriko beste elkartekin elkarlana, hausala, guraso elkarteak, errikoak saltokien elkarlana ere bai, eta udalaren laguntza. Gero, borondatea, ilusioa eta gogoak egin. Hileko bigarren igandeetan ematen dugu zinema, ikasturte osoan zehar, beraz, ekainan bukatzen dugu, irailan urrian hasiko gara berriz, eta bueno, gurekin harremanetan jarri nahi baduzu zer galdetzeko, edo lagundu nahi badiguzu, edo nahi duzuen harentzako, badaukagu Facebooka, Klaketa Elkartea gara, eta horren bitartez jar zaitezkete harremanetan gurekin. Ainara naiz, Orkoiengo Orkointzena txistu taldeko partaidea. Eta txistu taldea berez 2009 urtean jaio zen. Hasiera batean 4-5 pertsona ginen eta jada 9 edo inguru gabiltza eta Orkoiengo musika eskolari buru esker taldekide berri gehiago ateratzen ari dira eta gurekin parte hartzen dute. Berez, gure helburua zen kalera ateratzea batez ere txistu musika eta 4-5 pertsona egonda eta lagunak izan da txistu profesionalak zirenak gonbidatu gintuzten talde bat osatzera hemen euskal kulturaren instrumentu garrantzitsuenetariko bat kalera ateratzea eta hortik hartuta animatu ginen eta taldea sortu ginen. Berez gure helbururik handiena da edo garrantzitsuena ongi pasatu, baina batez ere txistu musika kalera atera. Gure antolaketa printzipioz ez da oso handia, baina astean behin gelditzen gara ensaiatzeko. Gero ere dantza talde batekin jotzen dugu Orkoiengo baietz dantza taldearekin
eta askotan haiekin ensaiatu behar dugu, orduan ostiraletan haiekin gelditu izan gara zenbaitetan aktuazioak daudenean, eta guk asteazkenetan gelditzen gara antsaiora. Antolaketa, ba, gaur egungo WhatsApp talde bidez egiten ditugu hainbat geldi aldi, eta batez ere gure arteko harremana edo mantentzeko hortikan, naiz eta herri txikia izan, askotan ezin izan dugunez elkarrekin gelditu, eta guztiak ez garenez joaten entsaioetara, ba, familia kontuak direla eta, baina gure antolaketa gutxi gora bera WhatsApp bidez egiten dugu. Ba, orain gaur egun nik uste dut 9 inguru garela, 3-4 kide berri dauzkagu eta sartzen ari dira, gazteak dira oso, ze berez taldeko bataz besteko adina 40 inguru egon daiteke. Oso zarra gara, baina espero dugu benetan, ba, musika eskolak lagunduta adin bataz besteko adin hori jeistea. Haiek ba 10-14 tarteko adin hori dute edo 10-16 eta badirudi gozartu dutela eta guk espero dugu gurekin gelditzea. Gure entsaioetako antolaketa ba nahiko ez da berez anarkikoa, baina guztiak nahiko helduak garenez elkarrekin gelditzen gara, badugu behin da berriz edo jotzen ditugun kantak, orduan errepasatu egiten ditugu, bai etxean bakoitza bere kabuz eta bai taldean gelditzen garenean, ze udalak konbenio bidez gabiltzan ez lokal bat uzten digu, eta astean behin gelditzen gara bertan ensaiatzeko. Aktuazioaren bat dugunean, ba, aktuazio horretan jo behar duguna ensaiatzen dugu, baina bestela normalean edo kale jirak, edo dantzak ere, baina normalean gure repertorioa kale jirak eta dantzak izanik, ba, ez dakit, nahiko folklorikoa da. Gure zailtasunik handiena gaur egun da ez dugula ikusten jende gaztea sartu nahi duenik. Ikusten dugu nola berrikuntza behar den, gure arazo familiarrak edo gure bete beharrengatik askotan ezin dugu lantxaiatu, jende gaztea behar da, bai eskolatik sartzen dena edo gurekin ea norbait animatzen den jotzera, ze hola jarraituta, ba, bueno, bete beharrak bete behar eta ezin izango dugu taldea aurrera atera ez bada erreboleborik. Nik uste dugu gure erronka talde bezala izan beharko lukeela jende berria lortu eta batez ere gaztedia sustatu, bai txistua ikasten dutenak edo txistua gustatzen zaienak eta berez jakiten badakitenak, ba gurekin jotzera animatzea. Beraz, norbait animatzen baldin bada gurekin txistua jotzera, nik gonbite hori luzatzen dut eta berdin du gazte oheldu izan. Ba, Orkoiengo udalean bada, Orkoiengo udaleko weborrian bada txistu taldearen telefono bat eta bertara deitu daiteke. Printzipioz guk parte hartzen dugu bai konbenio bidez Orkoienen antolatzen diren hainbat ekitaldietan. Joko duguna aurrengoa da bihar baietz dantza taldearekin, dantzatzen baitute maiatzaren leheneko festan hemen herrian. Urrengo larun batean zonaldeko euskararen egunean ere egongo gara diana jotzen eta gero ere Orkoiengo dantzariekin, baietz dantza taldearekin egongo gara jotzen. Eta hola, ba, ekainan, irailan eta oda osoan ere zonaldeko oltza zendea, txauriko ibarra eta guztioetan egongo gara baietz dantza taldearekin jotzen.